Helburu nagusiak bi esango nuke izan ziala, bat gaiari buruz oraindikan kontatuta ez egon zerbait ateratzea, edo behintzat galdera batzuk planteatzea sumatzen genuen akordura arte ba, zailagoa izan zitekena, ez, erantzutea, baina behar bada denborarekin malgutzen juntzitekela. Eta beste alde batetik esango nuke ere memoria ariketa bat egitea, ez, eta berriro kontatzea datozen entzat eta hori zuzenean bizi izan ez duten entzat. Madrilen atea jotzen hasi ginenean espero genuen kalabaza asko jasoko genitula eta gehienak bueno, espero bezala jaso ditugu, ez? Oraindik gaiai buruz hitz egiteko interes handirik ez dagoelako, baina Gomez Bermudezekin egia esan kasi positiboki harritu ginen ze prest edo agertu zen gaiari buruz hitz egiteko. Bai. Bueno, bada modu bat historia zabal horren barruko historio txiki bakoitza ondo kontatzeko, transmititzeko xetasun asko, empatia bat pizteko baita ere, pertsonaiekin, ez, behar bada historiaren transmisio ofizialean ez dana lortzen hainbeste. Eta nik uste bai, ez nik uste torrentxe bertan badagola beharra ere kontatzeko, ez? Segurenik beti egon da, baina behar bada beti atzalden belarriak entzuteko prest. Eta igual orain batzu gehiago bai, ordu momentu nahi izan daiteke ere gauza kontatzen hasteko.